Kaixo, Joseba, Mikel naiz eta gaur hemen Lantzegon erroiz olioa nola egiten dugun erakutsiko dizuet. Erroiz olioa indala 4 urte hasi izan ja merkaturatzen eta momentu hartatik honaino bilatu duguna beti izan da Araba Errioxako olibondoa sustatu, produktu on bat egin eta Euskal Herriak disfrutatzea. Araba Errioxan arroniz barietateko olibondoak ditugu, gure olioa oso berezia da, nutrizionalki oso altua delako eta horrek bingotx puntu bat eta pikante puntu bat ematen die olioei. Momentu honetan berdeak eta koloretsuak ikusi ditzakegu eta oso momentu ona da pixkat olio kantitate handiagoa ateratzeko, baina baita ere aromatikoki oso olio onak ateratzen dira momentu honetan. Jasotzerako orduan badaude modu ezberdinak. Guk dana jasotzen dugu beti zuhaitzetik zuzenean, eta lurretik ez dira oliba jasotzen, beti izan behar da fruitu freskua. Bai zestauen bidez, oda modu tradizionala, ordeño esaten zaio, gabiltzalako azkenean olibak arrametatik zuzenean jasotzen. Ikusten dozue, arroniz barietatea oso berezia da, bere heldutasun maila hartzen doan bitartean, lehenengo kolorea gorriskara pasatzen delako. Eta orduan barietatea hau da munduko olibondorik iparralderen dagoena. Beste barietate batzuk oso segi izaten dute bertan aurrera egitea. Olioa barruan ikusten badugu, txikitzen badugu, ja hemen nabaritzen dugu segituan olioa baduela. Urtero, 1000 kilotik gora oliba jasotzen ditugu dolarean, eta horrek esan nahi du 20.000 litrotik gorako olio egiten dugula. Eta orain dela gutxi sortu dugu Araba Errioxan, Aprora deitzen den elkartea, ari garena da Araba Errioxako olibondoa sustatzen, gehiago landatzen, bizibilidade handiagoa ematen, ea lortzen dugu berriz ere olioak eta olibondoek bere leku hartzea Araba Errioxan. Bueno, eta ja oliba jasota, orain dolarera olioa egitera jongo gara. Lehenengo gauza da olibaren selekzio bat. Horretarako, olibondoetatik ekartzen ditugun ostoak, arramak, garriak eta bar kentzen dizkiogu olibei, eta bertan klasifikazio bat egiten dugu pixatu ostean. Orduan, bigarren garbiketa bat egiten da, kasu honetan ura erabiltzen dugu garbiketa hori egiteko, eta ia hortik barrura errotara sartzen dugu. Olibaren prozesuak batez ere 3 pauso ezberdin ditu, lehenengoa da iristen den oliba hori txikitzea, eta masa homogeneo bat sortzea. Masa homogeneo hori batidora batzuetan eduki behar dugu, ordu betez edo gutxi gora bera, eta modu horretan barruan dagoen olio hori batzen joaten da. Behin dena batuta dagoenean, orduan dekantaziora pasatzen dugu, eta dekantazioan egiten duguna da solidoak eta ura oliotik banandu. Orduan dekantaziora pasatzen da, baina oraingo honetan depositoetako dekantaziora. Solidoak eta ura mantentzen ditu orain dinaiz eta maila txikian, eta guk egiten duguna da 2 orduran behin ireki deposito horiek azpitik, eta zikinkeria hori guztiak kendu. Depositoetako lehen dekantazioa egin eta gero, bodegan ditugun depositoetara bidaltzen da, eta bertan hilabete batez edo uzten ditugu olioak gai ezetasun eta temperatura berean mantentzen. Bueno, eta orain nahi baduzue, aurten egin dugun olioa ikusi dezakegu. Kolorean fijatuko gara, ondiok ez dago klarifikaturik, guk egiten duguna da deposito honetan utzi, hilabetez, eta bera bakarrik garbituko da. Honek 10 bat egun edo, daramatza eginda, eta nik uste dut urtarriaren hasierarako edo ja merkatuan egongo dela. Eta ja behin olioa prest dugunean, gero ja enboteiatzera pasatzen gara, eta bertan enboteiatu, etiketatu, eta prest uzten dugu saldu ahal izateko. Baina egin dugu olioa eta garrantzitsuena, dastatzea. Olio ezberdinak egiten ditugu, nahiz eta barietate berdina izan, heldutasun mailaren arabera olio ezberdinak egin ditzakegu. Lehenengoa, lehen eguneko olioa da, eta honekin bilatzen duguna da, merkatuan dauden olibo berdeenekin konpetitzea. Da aromatikoki oso intentsuak izatea, eta baita ere ahoan zapore intentsuak izatea, bai mingostasuna eta baita ere pikantean ere. Gure bigarren olioa eta pixkat harrotasun handiz erakusten duguna oliturri da, dituen ezaugarri guztien artean ekilibrio bat bilatzea. Eta hirugarrena Erroiz Premiumek, ja heldutasun maila handiago batekin, lortzen duguna da oso olio berezi bat egitea, olio heldu puntu batekin edo gama horretan sartuko litzatekeena. Bueno, Joseba, eta ni hemen geratzen naiz, badakizu nahi duzunean etorri Lantziogora, ikusi gure olibondoak, errota, eta Erroiz olioak ezagutzera etorri, bai? Laster arte!